Kaixo, azalduko dizuet einikan, egunerokotasunean, non jarri behar ditugun gure oharrak edo jakinarazpenak. Berak jakinarazpenak deitzen dio. Beste gauza bada, ebaluazioaren amaieran edo aurre ebaluazioan sartu behar ditugun oharrak tutorearentzat. Oraingoan azalduko duguna da, egunerokotasunean jartzen ditugun anotazio edo jakinarazpen horiek. Joango gara jarraipenera, jakinarazpenak gaiko. Irakasle bezala gaudela. Ikusten duzue, irakasle bezala gaudela. Hemen, ikasleari agertzen zait, aukeratu beharko nuke gela, eta hemen ditut aukera guztiak. Ikasle guztiak dauzkat, eta dauzkat bi atal. Jarrera, guk gure ikastetxean zehaztuta dauzkagu 3 aspektu, materiala ekarri duen edo ez, kasu honetan ordenadorea ekarri duen edo ez, edo kargatuta ekarri duen edo ez sartuko litzake, liburu gutxiago erabiltzen dituztelako behintzat, jarrera ona, desegokia, da etxeko lanak, egin gabe edo bukatu gabe. Eta hau zer dira jakinarazpenak, ohartxoak. Zerbait gertatu da, eta oso egoki portatu da, edo denbora guztian hitz egiten egon da, edo nolabaite hemen dauden gauzei azalpentxo bat jarri nezake. Hemen testu bat idatzi nezake. Publiko ikastetxean, defektuz hau markatuta dago. Honek zer esan nahi du? Hau tutoreak ikusiko duela, edo orientatzaileak, edo zuzendaritzakoek. Nik nahi badut, hemen jarri duan ohar hau gurasoak ikustea, hemen klikatu beharko nuke. Hauek, defektuz, gurasoak zuzenean ikusiko dituzte. Jarrera eta etxeko lanak. Baina nik jartzen ditudan oharrak nahi badut gurasoak ikustea, hemen klikatu beharko nuke. Hau markatuta dauki. Gauza gehiago. Pentsatu, ikasle honek jarri nahi duela, materialik ez duela ekarri, eta jarrera desegokia eduki duela. Zer gertatzen da? Bat ala bestea jarri behar dugu. Orduan, nik bia jarri nahi badizkiot, egin beharko dut, gehitu, eta orduan ikaslea bi lerrotan agertzen zait. Eta egun berdinean apuntatu nezake bi atal ezberdin. Hau esan dudan bezala egunerokotasunean. Nik nahi badut aurreko egun batean gertatu zena jarri, aukeratu beharko nuke eguna. Printzipioz, nagoen egunekoa agertzen zait. Taldeari oharrak ere jarri nezazke. Gehitu oharra eta testu batean jarri dezaket taldean gertatu den zerbait edo giroaren inguruan edo abar. Oharra jartzen dugu eta gorde. Jarraipena ikasleari. Hemen jarritako anotazio edo jakinarazpen guztiak agertuko litzaizkidake, edo zein ikasleri ere anotazioak jarri dezazket. Hau da, pentsatu pasilloetan zerbait gertatzen dela, edo zaintza batean nagoela. Nik edo zein geletako ikasleri jarri dezaket ohar bat. Orduan, importantea jarraipena, niri agertuko zaizkidalako adibidez, ebaluazioaren bukaeran jakin nahi badut, ze jarri ditudan ebaluazio osoan, aukeratuko nuke, datatik datara, eta hemen agertzen zaizkit jarri ditudan guztiak. Filtratu dezaket ikasleka, eta horrela badakit nota jartzerako orduan, egin dezaket laburbilketa bat honela. Beste laburbilketa bat ere badago, baina beste leku batean dago. Ebaluazioaren aurretik
ikusteko modu egokian ikusten da. Joaten naiz hutsegitetara, gaiko, eta hemen dago ikuspegi orokorra. Eta hemen nik ikusi dezaket hautatuko dut data batetik bestera, eta hemen ikusten ditut gela hontako data tarte honetan zenbat hutsegite izan dituen ikasle bakoitzak, zenbat arau hauste, zenbat jarrera arazo edo on eduki dituen, eta etxeko lanak ere. Eta hauek dira gainditu gabeak. Lehenengo ebaluazioan honek ez du gainditu adibidez. Hau bigarrena izango litzake, hirugarrena, eta hauek ezoikoak. Bueno, orduan labur bilketa honekin nik ebaluazio amaieran ikusi dezaket nota jartzerako orduan jarrera kontuan eukitzeko hainbat aspektu. Tutoreak bai egin dezake, tutore bezala jarri ezkero, jarraipena ikasleko eta ebaluazio bileraren aurretik anotazio guztiak inprimatu ditzake. Hau da, ikusten duzu hemen, tutoreak, irakasleek, eguneroko jarri ditugun eguneroko anotazioak izango lirateke berdeak, edo zein ikasle jarritakoak, eta baita ere ebaluazio jarraipena. Ebaluazioaren aurretik jartzen ditugunak, datu guztia ditugula, tutorearentzat oharra eta gurasoei azaltzeko. Orduan, ohar guztiak dana batera ikusi ditzakegu hemen. Ni joaten banaiz nire gela batera, aukeratuko nuke datak aukeratzen ditut, eta hemen ikusi dezazket guztiak. Baina nahiko banu inprimatu, hemen behera joango nintzake, eta hemen guztiak batera honi emanda aterako zait, denbora pixka bat edo bastante behar du, baina hemen agertzen zaizkigu, irakasle guztiak jarri ditugun egoarrak. Hau dira berdeak egunerokotasunean jarri ditugunak, eta gorriak ebaluazioaren aurretik, ebaluazio bileraren aurretik jarri ditugunak. Honekin ere berdintxu egingo genuke. Horri bakoitzean agertzen zaigu, ikusten duzue, agertzen zaigu dana jarraian. Horri batean daude ikasle bat baino gehiago. Eta nahiko bagenu inprimatu, nahi badugu deskargatu, PDF bezala, eta ordenadorean ireki eta inprimatuko genuke. Edo bestela honi emanda. Batzutan honi kosta egiten zaio, beraz, bi aukera hauek probatu. Baina deskargatu ezkero, gero inprimatu dezakegu PDF fitxategi hori. Eta hau tutorearentzat interesgarria da ebaluazio bileraren aurretik berak bere labur bilketak egiteko. Besterik gabe baliogarria izango zaizulakoan urren arte.